3 casting guazen sartzeko, diot beste urte batzutan eta nien duten hartu. Mek superfanak izan diguazeneku, da imaginetan de repente Legazpi markine moduko herri txiki badala. Zirantzan lokura gaina nire lagunek pasatzen duten baita pixka gaizki. Herrin gaude hartzen, jokese kalimotxo bat. Baina aktorek zenbat ordu pasa behar dituzte? Naiz eta grabaketa 8 hasi, claro, 6 jasotzen zaituzte, porque bidaia da luzea, gero duzu prozeso, hau da, epoka. Zula, ordu bete pelukeria bakarrik. Beste ordu erdi makillaje. Bai. Bokadilloa konpartitzea. Bai. Serio? Hiltzen da bustita. Ez diozu txakur bati bat. Batez ere erruaren asuntoa. Zebatu lertzen zaitu. Nik eskatzen dut barkamena, egunean, igual, 50 marraldiz. Igual baita komeni zaite esatea, nahola pixanek auta. Hena da, mazkit 7 urte, gelditu gabe. Zorionez, eta hau ez dut esan nahi, mesedez. Nik adibes etxin ikustot, amengan, oza, eski hori zaintziana, eta bestienganako egotiana, eski hori da barneratute. Egon behar da Matilderen bizitzan plot twist handi bat? Orain terapian berriro, gestionatzeko Matildek izan dituen moduak. Zer iso? Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Eta mila arazo teknikoren ostean, hementxe gaude! Zurikatu eta ni! Bai, eta oianeri Eta ja esker, solita. podcast hau egitea posible da. Bueno, a ver, igual hasiga 10 minitxo berandu grabetan. Bai, baina bueno. Eta gonbiatu urratzen dugu zain, baina bueno, eskatu zeu parkatu, grabuko guzarreri eta listo. Bai. Aitzitxu, zelanza, azteko. Ondo, bai. Baina benetan. Nola zaude, baina benetan. Baina benetan. Ondo, eske, a ver, bai, ondo, eske ezakit ze kontatu, porque eske ja kotxin kontatu zeu alkarri bizitzazu. Bai, claro, eske kotxau jo margara, hola. Ez, baina aitzi, a ver. Kotxin kontautzu eta zen gauzak, ni neuk, benetan zabizen estitxo askontetan. Ze, karo, esango dugu, hemen ez dugu dena kontatzen. Hemen ez dugu dena kontetan eta ez pentsaba hemen hainbeste esponitze garenik, Kariz? Jendeak jakingo balu, gero dargu kotxean piki, anda la otra. Bai, kotxin kontautzu eta gauza pribauek eta hemen kontauko txoaz ba publikok izanik. Claro. Esanak adibidez bos ondo nahuela. Claro. Zu, haitzi? Ondo, gero ere pasatzen da, kontatzen dugula zeo zer, eta esaten diogula gero oianeri. Oian, igual hau moztu, Ja. Eta oianek gero mozketa. Alan dabe, niko jani galdetzotzetenetan, oia, hau ondo, eta baitz esaten badau, ja fixetanak kriterixoaz. Ja, ez badain bestera jo. Bai, oian da gure abildua polizia. Eski horrela da, osea. Esan bihot be bai, ez dakit aitzi zure kasun, baina nire amak kapitulo danak entzo ditu, eta hasieran esatozten, ai, malen hau eskonta. Izaskun, musu handi bat. Izaskunita, nire ama, debest. Bai. Bueno, hasieran esatozten, ai, malen hau, no seke, hau besti. Eta oin ez dakit oitzudan esposizio horta edo, baina ja dan azora garri xeben txantzako. Edo zer. Bai, ja danak barreguri bototze. Nik entzulei esan nahi diet. Bueno, eskerrik asko, berriro ere ikusten eta entzuten egoteagatik, ze YouTubeen gaude, Spotify, NTV podcasten, maitu zaituzegu, bueno. Esan nahi nuen, daramazula gaur kriston kolore festa gainean. Osea, festa ja. Bai, porque, karo, entzulek ere ez dakite. Naranja belarritakoak. Hemen ikusten da, hemendik gora. Batzutan iri praka, karo, baina esango dit, begira nola noan. Osea, hau da kamiseta. A ber, haitzi, baina goza esango zut, hau da estilo rokoko. Eta guztiako nahi, rokoko. Rokoko? Que rokoko? Zuk ez dut emon arte eskolan? Ez. Vale. Arte? Arte. Eskolan? Bai. Plastika bai. Ez, arte. Artearen historia, bueno. Guk ez genuen ematen, hori? Bueno, gupai, eta da estilo bat oso kargaue, bi estampau, rokoko. Baina horri deitzen zaio horror bakui, ez? Bai. Da, zure estiloa gaur zein da? Tarta de Macedonia edo... o sea, Macedonia. Ibicenco con un toque de Macedonia. Vale. Era... Vanguardista. Bai. O sea, da modernita. Baina, hone belarritxekok nire mitikuk di. A ver, erakutsi, porque igual ez Mitiko naranja belarritakoak. Mitiko, nire instan badaz. Oza, argazki okasunakin. Bai. Bueno, aitzitxu, a ver. Zelan zazu? Zezu galdetu didazu, baina nik zuri ez. Ni oso ondo, oso posik. Oso posik. Ez, a ber, egitxea oso zori xantzun azla. Ui, vale, baina bueno. Asko posten nahi zugatik. A ber, baina nobeda da, sin más. Bai, hori da, bai. Osa, ez da nobeda, sin más oso ondona. Bizitzako etapa hontan oso zori xantzu, oso posik. Bai, vale. Oso ondo. Bai, ilusin joiaz, bizitzen. Vale, oso ondo. Eskertuko neuke igual pixka tempora hobi egoti, eguraldi aldera. Osa, eguraldi aldetik. Amore, ba, justo neguan sartzen ari gara. Ja,
baina bestean oso ondo. Hori komentatzeko adela, ze ja goizetan igartzen hasia da, eta altsasun batez ere kristonotza egiten duela, bueno, a ber, tampoko, baina, bai, gaur goizan, zer, giratzen didazu horrela. Altzaz esasun momentu nazina pentsetan, bertajo nitzenin, olako etxe kolorinetako batzuk ikus nitxule horra sakordetan egona. Bai, altzasuko Notting Hill. Ah, bai. Ez. Bueno, bai, esaten zaio. Bueno, ezakit esaten zaio. Notting Hill da, Ba, mitiko. hor argazki egata genuen zen. Posture Bai. genuen. En Katxarita serio? bihotzeketanik. Etxe horietan? Ai, ama. Ke tia. Bueno, Bueno, altzasun eta genuen argazki bat, igo genuen Insta, eta asmause kante ipini genuen originalaga. Txarrenari onena. Lotxagarri zu. Oso originalak. Da gaina, atzin agertzen zen enborra. Zenbor. Lako enbor badaukezu aurrera. Plazan? No seke, bai. Bai. Horraz behargazki bat genuen. Serio? Bueno, hori polita da, hori ikonikoa da, herrikoa. Eta gero, etxikin, koloritako etxikin. Ah, vale. Bat rosi dala. Vale. Ah. Zondo. Bueno, aitzi, Bai, a ver. bai, zer? nik zerbait zan horien, bai, aspaldiko partez, kotxean batera etorri gara, lehen zan dugu piki-piki. Piki-piki. Batera etorri gara, tortilla patata bat ekarri dugu, hemen ez dagoena, hori zen kutsara batekin jatekoa, hortaz, ba, ezikintzeko, ez Tortilla dugu hemen patata jarri. Sup. Hori da. Eran pajitiaz, aldugu hartu hau, pajita arrozio jau. Da hemendik. Hola. Bai. Eta, bueno, berez, zerbait kontatzeagatik ere bai, 2 minutu dauzkagu, bueno, minutu batekin nahikoa dut. Oizera igo nintzen atzo, eta bidean erabaki nuen, momentu hona zela, ba, bertara deitu eta enkargua egiteko. Ba, ez, inkorrekto, ze, klaro, kobertura gutxi zegoen, tipak, osea, vokalizatzearen inguruan ez zekien ezer, porque ez nion ezer ulertzen, eta deitu nion, eta parkatu, ze tortilla egin ditzakezu, eta hasi zitzaidan esaten, hau, Ez que hor besti, lekun- ez dakizer. Osa, duke tortilla hasta de gominolas. Bai, hori, esan zizkidan, hau, eta beste, eta nik ez nion ezer ulertu. Esan zizkidan, 6 izenen artean, ulertu nuen, cebolla karamelizada. Bai. Eta nik, pues listo. Ba, hoxe, ba, listo. Desan nion, vale, la de tortilla caramelizada. La de Bai. cebolla caramelizada ahí. Bai. Perfecto, marchando una de tortilla caramelizada para ti, no sé qué. Yo, perfecto, joango naiz zortzitan jasotzera, joan nintzen, eta jasorduko, la de queso de cabra y tortilla caramelizada. Y digo, ay, ama, queso de cabra. Etxatze guztien kari. Ja. Bueno. Txin más, eta hori, Ja. bueno, zuei gustatzen zaizue. Eta Bai, ja, a ber, bukatu niri dana behar dugu. gustatez. Baina, bueno, sin más. Bueno, guk nik eta melok egiten duena, asko zobea. Nitzako bai. Bai, eske hau ez Bai. eske A ber, oso gozo gonda, baina nik igual aukera zabal horretan Bai. beste bat hartuko neuke. Bai. Eta beste bat hartute duket. Gulena oso gozu da. Ah! Gulena! Bai, eta txipiroina. Ze asko. Ez aitzi benetan. Bueno, total, Bai. entzulian galderi, eski ya deuko Entzulian denbori, galderi. oza, hor... Aste ontako, Vale. entzulian galderi da pertsona gutzako, super importantea da pertsona batena. Gure aizti. Gure aizti. Amatxu ere esango dugu, gero igual Bera kabratuko da. guztiako, aiztan hausixe deitzi. Bai, bai. Baina, bueno, ere izan da gure mentora. Claro, lan amatxu, baina hori. Ainhoa Gasteiz. Ainhoa Green Capital. Ainhoa Green Guazen Capital. entzuta. Hola neskak, hola danoi. Ze moduz, bueno, nik saltzeo pixka nahi dut. Gurot jakin zein izan da, bidali dozun azken mezua, edo audio mezua, eta norentzat, noski? Nori garrantzitsuena. Agur? Ai, que maja! Ai, que tia, Ez que hori nada. Bai. Gaina, bertan momentun, esazten grabot, biditxo da konturetuna gero gola nuen, por eso... Bueno, ai, no, si, tranquil, ese aportu kamiseta, No pareces tontita, no, Ai, no, si, tranquila. ya está. Bai. Eskerrik asko galderi gaitxik. Bueno, eta entzulei, beti bezala, gero bukaeran erantzungo dugu gonbidatuarekin batera. Gonbidatua zein da? Maria Borobilak! Borobil! Vale, gurekin izango dugu bueltan, Maria Redondo. Eta- Aktorea. Bai. Eta berai... Abeslaria ere. Abeslaria, Kristona baita ere. Txaloka. Eta gaur ez daute ingeuz, berai buruzko gauza asko ikusi bai, baina ez dakigu ere buruz ezer. Berez, berean pertsoniai buruz dinot. Hori da, vale. Ba, hori jakiteko, bueltan gurekin izango dugu Maria Redondo. Orduan, egiturarekin jarraituko dugu. Bale. Bagoaz, gaurko gonbidatuarekin. Bertso original batek irekizion telebista unibertsoko atea.
ez da Maialen Arzaiuz, baina berari bezala errimatzearena eta kantatzearena borobil atera zitzaion. Redondo, zegeroztik legazpitik nazioartera heldu da bere aktore lanekin. Gaztetxoa zela, bere ahotsa eta gidoiak lepo gainean hartu eta 1, 2, 3, 4 goazen. Serio hartu zuen, representin Euskal Herriko lesbiana gazteak. Donostiko arte estenikoen tailerrean formazioa, Garillako 26en ahotsa, eta Kutsidazu bidea Isabel, antzerki musikaleko Isabel etorri da gurera. Gaurkoan, Baie Salvajeko Matilde eta benetan zabizeko Aran Basatian, Maria Redondo Mujika! Ongetorri! Enekin egiten zenutenika. Bueno, temporada nira, nobea ida. Bai, berria da. Bueno. Zelan, Maria. Bueno, oso ondo, international. eskerrik asko etortearren, Super international, bai, ojalá. Bueno, international bai, ez? Bueno, nun bizi zara orain? Bai, Madrilen, bai. Madrilen, bale. Bai, Madrilen. bedan desente international, bai. Gaur Gerniketik etorri za. Gaur Gernikatik etorri naiz. Baina, normalin, berez legazpikuza. Bai, eta astebururo bueltatzen naiz Euskal Herrira. Bai, Wow. asteburu Euskal Herrikoa naiz. Bai, ulertzen Ez zaitxu. zea kontziente, askotan zehondo Bai. bizigen hemen, Bai. Eta Madrilen autobusean baina. zatoz? Ez, bueno, moain azken aldin kotxez. Vale. Ostra, baina laburdu di, Ez? Bai, baina asko gustatzen egidatzea, zorionez. Eta, bueno, ezakit, igual momentu batean iritsiko da puntu bat ez dut laguna bat, jazta. Jazta. Ostra, eta zu bakarrik, lau ordu. Bai, bueno, batzutan jartzen dut blablacar. Andala, Ez da tia. bizka merketxo gatatzeko. Baina, bai, generalen ni bakarrik. Egonda baten bat Ostras. azken aldian, zu hemen Euskal Herrian ezaguna zara, baina egia da orain Espainiar estatuan eta kanpora behar bada, ezaguna izango zarela, atera berri den telesaiagatik, dela Baie Baie Salvaje. Salvaje. Bai, hori da. Egonda baten bat ezagutu zaituena, karo, oso rezientea da hau, baina Ez, oaindik ez. Oaindik ez. Eta, bueno, nik imaginatzen dut, a ber, ez dakite, bueno, honain ingurun ere askotan pentsatzen dugu igual como amona zarreta ikusten dutela, baina gero ez dagia. no, cariño. Ja. Orduan ez dakit. Baina oaingoz ez ziate galdetu kaletik. Bueno, egia da gero gaine dara madala, como kofia. Ja, bueno, a ber, baina Igual oso landa ber, desberdina naizela. oza, rekonozitzeko modun bai. Bai? jode. Bai, tia. bai. Ba, ez Eta- gertatu. Pegatzen dizu hainbeste. Horrekoa. Ez dakit pertsonaiak, baina garai hortako Garaixe, bai. serie, ez dakit aurpegia, bai, baina zela, Bai, Neri galdetzen pegetotzu, ziaten mitiko ditizu galdera bat, asko de, zein da zure ametxetako papera? Eta nik beti esaten nun zerbait como hola de época, ez da Baina hori- zeak ajunda? Eta hori hori zatzuen casting izen du nortako, Ez edo? lehenago, aurretik, karo, oza, nik enekin ez zer, hau seria ingo zanik ez ezer. Eta hori galdetzen nik beti esaten nun zerbait de época, edo bestela izatea como villanísima zerbaitetan. Bai, pegatzen Horre dizu baita ere. Bai, eta hori basan, bueno, jazta bat, txek, eta zai bestea. Ke guai. Oza, orduan hori zatzuenin, izan tipo, toma, ez? Bai, Nire betiko ametza. castañatea zan, eta esan nion, de hecho, nahiarari repera izan nion, jo, nahiara, pues esto es alguna cosa como de mis sueños que me apetece muchísimo hacer de época. Tipo, jantziak ere mateagatik. Bai. Korseak eta- Eta inun kastina da, bentsa unun, bueno, nik kastina inun, berraz eta esaten horrela, baina inun superondo, kastina gira esan. Bueno, Feliz esan behar da. superpostora. Bai, bai. Osa, nun, pues nahi arazio muy buen kastina, ez dakit hartuko nauten edo ez, Vale. baino, eta bai, bere ala esan zidaten, osik ezakit, igual bai Vale. zeola niretzat. Matilde. Bai, seguramente. Eta horren aurretik, oza, zure saltu zein izen da, hori orduko musikaletan ibiliza euskeraz? Oza, Bai, zure lehenengo biera erderaz hori izen da? Bai, da lehenengo gauzatzen dutena Euskal Herritik kanpo. Bueno, erderaz, inun, antzerki baten genuen, semea pixka motelago da bilsoiik, eta horiten genuen bizkuntzatan. Vale. betxu. De hecho, joan ginen Kolombiara, joan ginen baita antzerki horrekin. Bai. Ojo. Ke guai. Eta hori, de hecho, miren ere bazeon, antzerki horretan. Betxu. Hermanísimas. Ostras, eske guazen Bai, bihurtu gera. kanteri urtetan da, Bihurtu gera, inseparables, bai, bai. Ke guai. Nik galetu nahi nizun, adibidez, kastinetan, oskaro, ez dakit nola imaginatzen dituzuen zuek kastinak, baina nola da, osea, dago, deialdi bat, kastin baterako, azaltzen dute proiektua zein izango den, ez, ideia orokor bat, eta gero zuk kastin hori nola prestatzen duzu, osea, ze prestatu behar duzu, porque gero edozein pertsonaia eman aldizute, ez? Bai, osea, gauza da, daude bi casting mota, bat dela publiko eta beste da pribatu xegoa bezala. Publikoa da, edonor, osea, normalen jartzen dute, pues, jokse, Instagramen, edo Facebooken, eta edonor, naiz eta aktore lanik ez egin aurretik, edo reprea izan gabe,
alda jarri mezu bidaltzen, eta saiatzen proba hori. Eta gero daude pribatuak diela bakarrik repre bitartez doazenak. Vale. Eta gero berez bidaltzen dizutena da, repra saiatzen da, aldun informazio guztia ateratzen, lo que pasa que askotan ez dieten baten informazio hundirik. Eta askotan igual bai, proba hoitzen da belazuaz, ia ze personajetako balixo Hori, zure. zure beak reprek bidaltzei zure perfila, esate, bueno, igual sartze zait, pertsona jauntan da, gero zaz proba eta esate, igual dauken energiakin me pega masau. Eta gerta daiteke kastinen bertan ematea beste separata bat, normalen betzizue, separata bat edo bi, tipo estena bat edo bi. Eta zu egiten dituzu hor, konkiente toke, igual beste aktore bat daukezu, edo ez, igual daukezu kastin zuzendaria eta beak emateizu replika, eta zuzenena kamera, eta igual esaten badute, igual dau zuzendaria, kastin finaletan eta egoten da zuzendaria normalen, eta esateizu, a ver, proa este personaje. Ahora esaten batzen den pixaten zerrona, no? Ja, karo, bueno, baina, a ver, dinotzuk igual 50.000 kastin egizuz, ez? O, bueno, ez dakit beste baina... Kastin pila bat egiten ditugu normalen, eta jasotzen ditugu ezetzko pila bat, eta askotan ez dakigu, ez dugu jasotzen erantzunik. Eta nik iristezia ikustea pertsonai batzuk, pelikula batzutan eta serie batzutan, zuk, nik casting bat, serie bat entzat, eta gero, hemendik 3 urte betera ikusten dut seria, eta niri ez dut inork ez esan. Serio? Eta nik ikusten dut pertsonai hori beste pertsona bat egin. Ostra, hori pixkazatarra bentsantzate, zan iot, ze minimo... Hori da zaintzarlon gure esparrun pixkataldatu beharko genuen zerbait. Garbi dago. Baino hori, horrela izaten dira kastinak normalen. Gero zuzendari ikusten bazaitu beste pertsonai bateako perfila ematen dezula hobeto, edo energia o lo que sea, eskaintzen dizute egitea proba. Wow. Maria, ni dauket kuriosidadi, bagoazen adibidez, casting bidez hartu zinen bebai, edo eslan sartu zinen. Osa, eslan izan. Bai, hori da. Hau gara izala casting publiko bat, normalen hau zuten como danontzat. Eta nire izan zian lehenengo aldiz, bueno, zenik, claro, eskenik dituen casting asko. Osa, baina zuk bagoaz orduko, aktore lan baten bat indezaunken? Ez. Osa, ezinen aktori? A ber, iten nun mitiko instituton eta juten itzen antzerkina. Baina mitiko instituteko mode klasekokin, klasea bukatu, eta gero bostetan antzerki eskola. Baina hori oso ondo dago. Formazioa ere bada. Baina esanik banuken, argi neuken aktori izan nahi nula. Txikitatik hori bai. Eta kantu klasetan indoan hori bai. Eta de hecho izan zen, nire kantu irakaslea, esan zidan hau, hasi behar da programa berri bat, bagoaz, eta ez dakizer, eta esan duen, bueno, eta nik inun proba lehenengorako. Eta hori, ninduten hartu, inun guazenerako eta proba, eta ninduten hartu, zago izan zen, ninduten 3 casting guazenera sartzeko, diot beste urte batzutan, eta ninduten hartu. Bai. Eta hori, gero bagoazekoa, bai, inun kastina lehenengo aldiz bialinien meia, bueno, bazuten ja nire kontaktua beste. Ya hasta aquí la pesada. Eta betxoi la pesada, como está triunfando. Askotan pelmada eman behar da, oza, hori egia da. Eta hori, junintzen kastina itea, lehenengo zan, como pixka dantzau, pixkate abestu, eta gero iten zan, ja, hori, deia, barruan zaude, lo que pasa que nire bagoazen gertatu zen, sartu ginela, zakizan sartu ginela, baina pila bat, ginen igual, 24 pertsona, eta lehenengo 2 astetan, hasi zan juten jendea, como churros. Egiten zituzten galak, bai, literalmente 8 pertsona, eta gala bakoitzeko erdia, 4 pertsona, fuera zijoazen. Zenik hori edizioin jarraitxu noan. Doaz, 3 edizio desberdin izan dira, eta 3 izan da desberdina. Dinamika zentzu horretan. Eta hori gurean izan zen, egunero 4 pertsona fuera. Ostras. Zintzu zine paimaikide? Zure edizioa. Alesardu? Izan dian, uste turtero izan dian berdinak. Alesardu? Bai, Sardui, Ilenia Maria, Molateri, Iker. Baina, karo, horre zin bebai coachek. Bai, hori zian berdinak. Epaiek eta coachek zian berdinak, eta saldiaz. Hori da. Eta gero goazeneko gonbidatua astero. Hori. Karo, nik ikusi nuen, porque nik bagoaz, ez nekin ez da bere existentziaren inguruan, bueno, bai, podcasta hasi ginenean, pues, que si yo y tal, ezagutu nuen. Eta ikusi nuen aurrekoan bideo bat, entrevista hau prestatzeko eta, ke pintas? Osea, Alesardu eta hauek joaten ziren disfrazatuta, osea, es que ni meti zau itxezin kantiaz. Ez, como, iten genuen, aktuazio bakoitza egiten genuen coach batekin. Eta, claro, orduan derbentukatzen mazain nahi Adel,
nerekin kantatzezun Adelinun Mariakin okerraz manau. Biak gindoa zen, pues como tukara mesuna pixkat. Vale. Gindoa zen Adel Hori oso bezala guai biak. dago. Hori da. Ke guai. Oso guai hauen. Vale. Eta horren, karo, pues gero ikusten zuten, hori bai zer pixka Vale. bargarria, porque de repente ez dukezu bat, como de repente Kiss, Ja. Adel, eta beste bat doala de, jo que sé, de Benito Lertxundi. Bai, ez que kriston pintak. Bale, eta bagoaz parte hartu zendun, irabazi zendun, eta guazena juzinen. Hori da. Eta guazenen zelan. Guazenen oso ondo. Hombre, ez esango izuet, izan dira 7 urte. Zazpi urte? Bai, bai. Ai, ama, eneuken akordu nahi beste zile. 17 urtekin nuen lehenengoa, oen dazkoto gitala. Eta aurten indet pixkat gutxi, zen euken bai salvaje eta ezin izan de buelta Euskal Herrira, baina bueno, pare bat agerraldi bat eusketor. Aurtengoa izango zan, hau batea izan espalitz, 7. Ostras. Ostra, Maria, da zule gazpiko izen da, igerri zendun kanbixoik umitan edo adibidez. Bai, bota legazpin pila bat. Umik superfanak izen Bai, diguazineku, da imaginetan de repente legazpi, markine moduko herri txiki badala, de repente, Maria, hasieran izan bueno, zan. edo zuri. Bai, hori, hasieran izan zan, pero locura. Bai. Gero jasi zian, hombre, ja 7 urte, ja ezautzen haute, ja pixka normalizatu dute, baina bai, hasieran zan locura, gaina nire lagunek pasatzen duten baita pixka gaizki, errin gaude, hartzen, jo que se, kalimotxo bat, herriko plazan, ostiral baten, eta nire lagunak zenen como, Maria, de begira, eskedak de begira, eta ja, akito. Ez que ez egin behar duzizuko hor, claro, ez que ez dago zure esku. Bueno, eta gero, askotan oso ondo eramaten dute, askotan dana dia super majok, eta dana oso ondo, baina gira datzen egiten dela pixutxua. Ja, en plan utzi nire espazioa, claro. Bai. Baina sentitzen duzu erantzukizun bat, sentitzen duzu baita baita nire, ze ere mudan, porque aurra dian, daude azten, sentitzen zu erantzukizuna handia beraien eziketarekiko. Ez dela zure erantzukizuna berez. Karo, ez que gaina da umientzako... Baina bai. Zerixe bat, osea... Tardun ba hori, balimana gardotxo bat hartzen, esaten dut, ostra. Bueno, Maria, baina eski hori da... Bizitza beha da, jazta horire. Hombre, gurasok ziurren ikusko dituzte ardoak hartzen, hasi. Claro, hori da. Horiak kuadriako irakasliles, esatotzietela, oin kalin zau esen eskak. Ta listo, oin zau esen biherrin. Lasai, disfrutau. Ni galdera bat bota nahi nizun, guk, bueno, jakin dezakegu igual, gure ofizioagatik, rodajeak zenolako intensoak izan daitezken, eta alakotan pentsatu izan dut, ostras, hau gu, kazetari, aurkezle edo dena delakoa izan da, baina aktorek zenbat ordu pasabar dituzte. Batetik, gidoi edo lehenagoko lanetan, gidoiak ikasi, barneratzen, interpretatzen, baina etxean edo kanpo, eta gero grabazioak. Bai. Osea, hori, nolakoa da grabazio egun bat edo? Eta karo, gaina zuek hor bizi ziniela, ez? O ez? Guazenen ezinen bizitan hau batera edo. Ez, bueno, jarri zuten, neontzien urte batzuk jarri dituzela pixuk, batez ere bizkaitarrentzat. Hemen, ez duteko egunero bizkaia Gipuzkoa hueltak ematen, ia dana Gipuzkoan grabatu izan da. Vale, eske momento baten egona irudikatzen, danak basakabin. Ez, bai, bueno, zakit, izango zan divertigarria, baina zakit, Igual, hogeta lagurdu biherrin. Bai. Ez, normalen, a ber, egia da, daukagula sortea biez, bueno, bai, goazenen, bai salvajen eta baita goazenen gehala pertsona asko. Orduan igual tokatzen zaizu egun baten sartzeziala 11etan, beste egun baten sartzea 6etan, baina egun baten igual atatzea ordu bitan, osea, ez dezula egunero iten jornada osoa, baina altzaizu tokatu, eta hori bai izatiala egun gogorrak. Eta normalen, gu aztegea, karo, gauza, bai salvajen, gu Madrilen gaude bizitzen, aktore guztik, baina ez dugu Madrilen grabatzen. Grabatzen dugu Aljeten, bai, Aljete da, platok dauzkego Aljeten, dala herri txiki bat Madrilen gertu, bueno, da como las afueras de Madrid, daula 45 minututara edo, zentrotik, eta exteriores Segovian, La Pinillan, daula, ordu eta pikora, ordu terdira, Madridlik. Claro, baina, ez da bakarrik izango grabazio ordu, segero aparte txingidek ikasizuz. Bai, hori bai. Claro. Osea, jasotzen gaute imaginatu goizeko 6etan, jasotzen gaituzte, eta naiz eta grabaketa 8etan hasi, claro, 6etan jasotzen zaituzte, porque bidaia da luzea, gero zu proceso, hau da, epoka. Zula, ordu bete, pelukeria bakarrik. Beste ordu erdi makillaje, beste ordu erdi jantzteko guztia, arropa guzti hori. Eta karo, gero etxea iritsi 7etan o lo que sea, eta urrengo eguneko estena guztik ikastera. Eta zemat ardetozu? Osa, gitxi gora bera zemat horri di ikesteko? Imagino, batetik bestera. Hori, depende pi asko zemat esena oskazun. Porque te puede tocar izatea bat, o te puede tocar izatea 7. Eta izatea normalen, 3 horri más o menos, 2 horri estenako.
Orduan, hori, segun zema bozkezun, igual te toka ikastea 25 horri. En un día un poco potente. Bai, izatea luzeak, eta gero izatea oso txarrako eta itxaron aldik. Porque igual daukezu, lehenengo escena, eta gero daukezu laugarrena. Eta hor dauzkezu, 3 ordu zaudela horrela. Zai denbora guztien, kesi, igual tezu siestatxo bat, baino ezin dezu inaundirik, porque gero bestela ez zaude grabatzeko modun, edo ematezu buelta bat, baino etendu hotza, ezakizu eta adibidez blokeetan basa edo, zen niri etortate, oza, ni pintxena horrelekun da pentseot, bale, imaginau, ikestot gidoie, ostra, baina gero jaztauket papelik, eta azten batzu edo blokeetan basa zitxoso. Dauke apuntadore bat. Osa, diot, dago pertsona bat bigarren, osa, zuzendaritzako bigarrena, da hola hori gertatzen bada esate izue. Orain hau. Me habías dicho que... ¿Qué tal? No sé qué. Vale. ¿Cómo era? O sea, guk askotan mozten dugu horrela, Pues, gaude horrela tazen dugu, texto. Hori da. Venga, retomo, venga, va. Eta itizute como yuka, atzetik en plan, que tu madre era no sé qué, vale, venga, voy, retomo. Vale. Ja, ostra, es que bintxatzate super, ostra, nahiko meritxo dukezuela entreke arpeixe kontrolau. Nahi. Gero, testu memorizau, dana burun, baina ez hasi bezulan pentsetan, ze arpeixe... Claro. Ez daukagu denbora. Ez daukagu denboraik. Ez que iruditzen zait super interesgarria. Vale, zuri esleitzen dizute pertsonai bat. Orduan, ze momentutan hasten zara pertsonai hori lantzen? Porque nik imaginatzen dut, ematen dizutela hola fajo, gidoia, tal, tori. Ta iristen zara zure etxera, tipo... Matilde, a ver qué nos cuenta Matilde. O sea, claro, nola da hori. O sea, nola informatzen zara, pertsonaia zein da, nolakoa da, nola begiratzen du. Claro. Igual zure diferenti da. Bene gorputzen txartu. Lehenengo, nik uste beti zaten dela, esparru guztetan bezala ez, baina beti egon bardia referentziak. Kasai, bezala. Ez ditugu gauza kopiatzen, baina egon bardia referentziak. Eta nik iritsitzaidanen Matildeen kastina lehenengo separata, izan ditun bit separata, eta nik hasi nintzen pentsatzen lehenengo gauza epoka. Osea, garaia. Hori lehenengo gauza, porque izan zen, kolokatu behar dezu, ja, beste puntu baten. 18 mendi. Hori da. Justo garaia da, orduan esatezu, bueno, lehenengo hortik heldu, porque ez da modernoa. Eta gero irakurtzen, esaten nuen, bueno, ze kontzientzia dauka Matildek bere realitatearekiko. En plan, jakinda garaia zein dan, berak nola sentitzen du bere emakume, nola sentitzen da emakume bezala, nola ikusten du bere ingurua garaian sartu da beti, baina nola sentitzen da guzti horrekiko, eta nik lehenengo separata jasun nuen esan, bueno, Matilde bai da pertsona horietako bat, eta hola como dauka oso uztartuta, pues, como la mujer de la época. Eta ez da deseroso sentitzen guzti horrekiko, vale? Osea, bera dauka, como, pues bai, emakumeak izan behar dira horrela, eta horrela izan behar dira. Horrela bizi da. Eta orduan, horrekin, juten nintzen pixka pertsonaia sortzen. Zer gertatzen da? Kastin baten zaukazula informazioa hundirik. Orduan, inventatu iten duzu. Claro. Nik inventatzen dut trasfondoa, tipo... Zazuk zure proposamena modun. Por ejemplo. Eta orduan, pues, gurasoen edo familiako zerbait hitzaiten aidan bakoitzen, Jesus, dauka como trasfondo hori, de nik galdu nire ama, eta honek materit min pixkat. Orduan osartziot, pues, nire ideia dala, traumita hemen, venga. Vale, que guai. Trasfondo. Gero ja gidoia aukezun dagozu informazio gehiago. Eta jaitzitzen dezu coachekin, hori bai hauten dira laia prozesu hortan bai daude coachak. Eta zuzendariekin, eta danon artenz, goaz pixkat piezak lotzen bezala. Baina normalen hori, nik asko funtzionatzen dute inventatzen. Nahi zaitena, trasfondoa. Imaginetana, tipo, zuk, zure proposamena, bestatek berana tal, eta atzen iguela aukeratu itxen dela. Vale, horri buruz gero irikoa, oin daukau, Arrozali. Vale. Arrozali, gastroenteritiza baino kerragoa den robota. Bueltaua. Vale. Maten du como, bueltauga. Vale, bueltauga, eta orain daukagu gure superkolaboratzailea. Kasu hontan, Arrozali izango da. Ez hau tzazu, Maria? Bai. Vale. Bueno, orduan aurre iritzisek ongo dik. Daukazuela tipo irainen bat berarentzako edo berde jarri apur bat, gero berak ondo daki hori egiten. Bai, bueno, nik esperietasko dez pasatzea. A ver, no, pixka sensible, Arrozali? Vale, tranquil. Aspalditzen ya ez da hijiterra. A ver, bueno. Ekartzen du, orain ekartzen ditu, sare sozialetan ikusi dituen gaiak eta... Vale. Entzungo dugu,
Iuru zelaik sasen eskatila sariut ledi formai collaboration osamo txikitas, pena emoten dostazue. Ia ba aste honetan sarean ases espaldiko trend batekin topatu naiz. Importa ez zaizkidan gauzak, eta jendeari normalean bai. Alex Gilberten TikToka ikusiko dugu, eta gero galdera honi erantzun. Zer ez dizue importa zuei, eta gainerakoi bai, egurren eskitak. Vale, bueno, Vale. bai piniko gu. Bideoa jarriko dugu. Compartir cepillo de dientes. Obviamente, no con cualquier persona, pero con mi pareja. Me da absolutamente igual. Ardurez totzu zen gauzak eta normalin jenteai bai. Ez que nire naiz pixkat eskorpulosa. Bai, Gauza askorekin. zerke ematen dizu nazka handia. Nire ez, joder, Adibidez beste amendik gauzak, alko zonkeran. Pajitatik ez. Hombre, Espanetako, a ver. sí, no, ya, no, ya, no ya, luce ya. muy Eta, de atractivo. hecho, hombre, a ver, edalontzi berdinetik edaten ere ikasi berri izan nuen, Edalontzi berdinetik, Jende aldetela askori hartu beste pasatzen. aldea, que no es tanto. Baina ez, botilla ni pensar, Zer iso? botilla ni Hori garbi pensar. dago, tranquil, garbi dago. Eta gero adibidez, asko gortetze didan, hau da igual da traumita bat txikitati oketena, mitiko bokata konpartitzea. Bokata? Bokata, osea, bokadilloa. Bai. Bokadilloa konpartitzea. Bai, Serio? Hiltzen da bustita. Iten dezunen, a ver, Ja. eskerria da, iten Baina- dezunen erazka gelditzen da bustita. Ja. Eta nik gero jasotzea, no puedo. Baina bustita, baina, a ver, pero que ez diozu txakur bati bat. Aibes aitzaz partekatzen guardin dozte. No puedo. En plan, nahi bat zu bokata jantzuk. En Bai. plan, Bai. oparitzen dizut. Bai. A ber, nik hori ulertzen iguel, ez ezagunen batazo, txakur bataz, baina, no sé, lagunen batazo. No puedo. Ezin dut. Ja. Ni eskena bape eskruplosi bizizan. Bai, horretik, ba, ez zait okurritzen. Ja. Aurrekoan baso honen arira esan duzu hori markita eta Mm. hemen ikusten dugu, kesi Espainetakoa, bueno, aurrekoan Bilbora, joan nintzen da taberna batean aldezarrean eskatu nuen kriantza bat. Bai. Alkoholaren apologiarik egin gabe zuek ez edan, bale? Baina, eman zian kopa bat, eta buah, txabal, osea, Espainetako kopan, marki. Espainetako marki, baina, Ez sabes benetan. porto, osea, Broma. zazpi Espain diferente, eta ni ardorekinela. osea, quedamos Aitzi, con esto. esango zeun. Claro, esan aldatzeko, iola. ez? Que puto asco, tío. Baina nola etzan konturatu. Pues ez dakit, porque es que Ai, ama. zegoen hor marka, kriston marka. Ze, Espanetako permanentik zin da ezin juten, ala, ze. Eta gero lagunak esan zian, aldezarrekoa dela, el pobre ya garbitzen saiatzen por décima vez. No Una sé. otra vez la lavavajillas, como que la no se va. vajilla apurtu zitzaien, no sé qué, orduan, bueno, sin más, anion, aldatu, sin más, kopa, listo. Baina, eman zian, kriston nazka. Aitzi, ni zuri nahi jakin, ze gauzak ez dutzu ardure. Adibidez, eta TikTok gehiagotan ikusi nuen, ze hau espaldiko trenda, da, claro, zerbait ikarri bar genuen, ba, espaldiko trend bat. Bai, zer. Jendeak diola, ez dit importa planak kantzelatzen dizkidatenean. A ber, variatu dezake horrek, esan nahi dut, askotan pasatzen zait, plan bat iristear dagoela, Eta matizula pereza. eta ematen dit Maxima. kriston pereza edo, incluso batzutan antxietatea, porque da jende askoren artean egon, ezakiz zer, eta kantzelatzen didate plana, y digo, vamos, qué bien, qué bien. Sofara zuzen. Claro, a ver, gero Inoz hor, bai pastate, baina, a ber, aitzi, imaginau ilusinio asko itxotzun plan ba, bat. hombre, hori da, ba, hor, Claro. alalakotan ba ez, baina baldin bada, pues hori. Hombre, aukeran naixot ez kantzeleti, dinot orokorrin. Baten Ja. bat iguel, bakeston gaixo ibana, eta ezagot bai ez banoiela, baina erdi por kompromiso, eta atzenin kantzeletan bada, ba, bale. Baina bestela. Badakizu ez zer importa, gero zuk esan behar duzu zer, Bai, bai, ari naiz ni hemen protagonista Bitxarti Mariagani pentsan, a ber, Vale. Jende asko bajatzen da etxetik pijaman, etxeko zapatillekin, kompra egitera, ez dakiz zer, Nino herriari ez. zazpi vuelta eman, no sé qué. Markinen pijamanena bajatzen. Bueno, ba, jende asko egiten du. Ni, Pijaman I- eroskire. bai. Markinen. Ez que behitxu guk hori adibidez Bartzelonan egin itxegen duen, eta gainera, osea, eskargazki Baina, keala ere, erakutzen naiz eta herria edo hiri bat izan, nik Bilbon ez dut sekula egin. Ni Osea, Bartzelonan bai. ez dit importa jendea ez ezaguna izatea, baina me muero, osea, ze lotxa, zuek ikusitu zen nire pijamak, Bardin da. osea, nire etxeko A ber, zapatillak. da niri, Eta bera baina... parte da, como igual sentsazio bat zaudela como zure intimitatea Claro. pixka bat, Ke ba. publiko egiten, ez? Baina, osea, Claro. akortana, adibidez Bartzelonan guk eitxe gendun pijamiaz bajatze ginen supermerkaure
astero, baina pijami, osea, ez pentsau mitiko, Pijama polit bat pijama polit bat, ez, etxeko pijama zarrapaperuena. Bai, kolakauaren hemen... A ber, garbixe, baina pijami, eta igual gaina nahitxe, barregura geixe moteko ondino ipintxe gendun, igual gainetik abrigon bat, edo igual, supertxarto gatzesana, eta bajatze ginen horraz, igual bota batzuk ezbenak kombinetan, bajatze ginen lan, da gainera ondo paseta gendun, ze, barreguri motoskun, eta gainera bitxixena zan, eske Bartzelonan jentik ez banen boten buelti guri behitzeko. Begiratzeko, normala. Eske inori ez totzen ardure, Osea, jute ginen pijaman biziko piurakin, gaina azte ginen supermerkaben dantzan, karruaz, saltoka, aringaringe, bidixudaz, eta jentia ez totzen ardure, askotan esaten genuen joe, hori markinen ez iguen. Penimoten dau, baina hori, bueno... A ver, baina aparte markinen kotilla batzuk zarete, osea... A ver, baina besteran, osea, ni markinen eroskireen oie pijaman. Baina ja superestrella bat zarelako. A ver, aitzi! Ez diot nik esaten, Aitzi. Jendeak esaten digu. Jendeak esaten digu. Ez! Baina markina bezalako herri txikitan, olako gauza gertatzea pila bat. Zeo zeiten badezu, Instagramen egiten badezu, ez aizu gertatu. Ez sinizu, ez aizula gertatu sekula markinan inork ez esatea. Ba, honen inguruko zer, esatea ez, berkaro, hain nola zabiltzan iten ez dakiz zer, eta ez dakizen bat. Bai, baina, osea, normal, ez superestrella modun. Beitxu, bat okurri date, txorra da bada, baina, beti jentik esaten da benin, ondartzan areiek molestau, pegau itxen dala, inkomodu dala, ez dakiz, bueno, niri adibes hori, txorra da bat bentsantzate. Vale, ondo bentsatu. Bai, ipintzen da, baina, bueno, jutesa dutxa, kentzozu da, jazta. Osea, txorra da bentsantzate. Ni usainekin ere naiz. Ni usainekin ere bai, Ez que usainekin bere ala naiz. Ez dut hartzen usainik. Deitu, por ejemplo. Ez du hartzen usainik? Gaur ez dut. A ver, bai hartzot, baina oso gitxi. Baina guztati da. Covid-an rinitis eduket. Vale. Eta, bueno, arnazi be hartzo, baina kosta bitxate batzutan, alergixak eta ukitxotxoaz, bueno... Barrezerik, ari. Barregure ikustuko, Ez, no tiene puta gracia, baina eske, hau, bueno, graziosoa egite zait, porque gogoratzen dut, gaztean sartu ginenean bekadun, gaudion dela, biak, biak mikro batekin eta kasko batzuekin, aurki berdinean, eta nik gogoratzen dut malen, bera mikrofonoan, eta nik kaskoekin, hortaz malen entzuten, eta literal entzuten zela mikrofonoan, baina hola gauza bat konto gotzuen eta ben jongik esan zuen pero ¿quién está respirando tan fuerte? Eta malen enteratu gabe a ver, betxu, konfeso gotzuet ze pasetaten da, ja pixkat kompleju kendutu eukete, baina pertsona barri bat ez autoten bakotxin, pasetate horrek pertsonik ez autostela zelako ernaza fuerti daukezu, bai, eske danak ez autosti, danak, zelako ernaza fuerti dan, in plan lotxatu da. Ez gatzen gauza horiekin izu perroxe, betzen ezakago inungo konturik gauza horiekin. Ja, a ver, ez tozta ardure, arnaza fuerti hauket, bai, bardin dozte, baina, bueno, garrasitxu itxosten, no? Que sadozten bakotxin, gelo lan nautena. Que ba, a ver, niri oso grazioso. Arnasa aguantatzen hor, 2 minutu hor, gorri. Usainak aipatu dituzu, badago, hola, asako molestatzen dizun usain bat. Edo ez zaizuna bat ere gustatzen. Niri zigarroan eziot. Niri igualde bai, mitiko zigarro bat erreberri duen pertsona batekin hitz egitean. Okei, amen, egoti. Okurri date beste gauzat, al revés. Jente asko iztotze ardure makillaute sartzilota, eta nik hori ez ziotein. Baina eske, osea, barrindozte goixeko behatzitan lentzen manatxa juergatik. Bai, ez ziot. Claro. Ez que, bueno, gero bestela, ni naizela mis granos askotan. Bai. Ni Mr. Matitis, osake bai. Bai, nire bai. Venga. Bitxo, alketu bida, alketu menos izait berriro, no? Saiatzen ez ziten asko azta, baina alketu berriro. Eta estresakin eta... Bai, ekzemak, tipiku. Ni buruan ateratzen zaizkite. Jackson lek dino amaitxu dala. Vale. Orduna amaitxu da. Gogoratu, con los pies fríos no se duerme bien. O no se piensa bien, nola da. Tampoco, ni una ni la otra. Hori da, perfecto. Aitzitxain, egiturarekin jarraituko duko. Vale. Zer diogu, zer diozu.
abenturaren bigarren partean gaude. Vale, egiten erekin. Vale, Maria, lehen hitz egin dugu Matilderen inguruan, zure Valle Salvajeko pertsonaiaz, eta bigarren partean hitz egiten dugu gehiago gai konkretu baten inguruan. Eta pentsatu genuen, bale, hartuko dugu Matilderen pertsonaia, esango diegu ikusentzulei nolakoa den Matilde, eta izaera mota hoiek, aztertuko ditugu ia nola Mariarengan, Malenengan eta Itziberrengan eragina duten, edo nola bizi ditugun, egoera hoiek. Zela kondo esplikauzun zurikatzen, bai? Pues ari nintzen pentsatzen, Vale, orduan, Matilde, Valle Salvajen, nolakoa da Matilde? Matilde, bueno, lepixat itzein dugu, ez? Baina da hori, da como... zentzu horretan da oso garaiko emakume bat, eta ez du traumatizatzen bat ere, hori on behar izatek, como paper horretan sartuta, ez? Izatea emakume ona, bere gizonarekiko, hori, zaintza oso arduratsu batekin, gehiegi, esango nuke askotan, bere burua jartzen du azkena, denbora guztien, baina atatzen zaio naturala bezala. Da horrelako, denbora guztien nahi da jendeagatik arduratzen, preokupatzen, denbora guztien dabil, laguntzen zentzu baten, baina beti dala badakegu lan nundi datorren. Daula argi dala, berak ere jaso izan duen eziketagatik eta bizidan garai horretatik ez dula justifikatzen, ez luke justifikatu beharko, baina egia da justifikazioa dala. Ez da kulturalki, ez da pobrea, baina ez da diruduna. Da, etxe txikin lanen dabiltzan hoien arten igual da, bai dala botere gehien daukana, bere, Victoriaz gain, baina ez dauka dirurik. Matilde pobrea da. Matilde ez dauka bere diru propiorik. Daukan diru guztia, da senarrarena, edo senarraren amarena, kasu honetan. Orduan, hori esango nuke da oso bihotzonekoa, egia da dauka oso sartuta guzti hau, baino ez dio traumarik suposatzen. Nahiko positiboki kudeatzen du guztia. Eta adibidez kontutan eukitxe Matilde, 18. mendeku dela, ia dela aspaldiko garaiku, baina garai honta ekarritxe zure buruaz konparaute zuk ikustotzezu antzekotasunik? Nik askotan esan dut gainera. Bai, esken izatetzen ez oso Matilde. Askotan, oso Matilde. Porque nik ere oso errotuta nigan, batez ere erruaren asuntoa. Nik eskatzen du barkamena egunean, igual, 50 aldiz. Guztiagatik eskatzen du barkamena. Eta hau, terapian landu berri izan dut, askotan, nik, baina, nik nire psikologari eskatzea barkamena, gauzak esateagatik. Ai, ama. Eta esatea, en plan, ez jadu barkamenik esatu gara, baina eske gaina, zaude, barkatu horrela esatea hain hotz, baina eske zaude, hor da hintzen, honegatik. Ja. En plan. Bai, nik eskatzen dut barkamena existitzeagatik, eta konturatzen naiz, eta gainera jende asko esaten dit, ez eskatzeko, ja lagunak bronka botatziat, En plan, ez eskatu hainbeste barkamena, baina eski aitetzai bakarrik, barkatu esategatik hainbeste. Eta hori hauket, super sartuta. Denbora guztien da, como, barkatu esategatik, eta ez eskatu hainbeste barkamena. Ez dakit dan kulpa edo dan, kasi ez erregin aurretik ere, nabil barkamena eskatzen. Behar bada igual da, konplazitzeko, gainerako jendea konplazitzeko... Zangoa nubezela oso errotuta, nik nahi deten zerbaitek aldulan norbait mindu, aldulan norbait dauket hain errotuta aldetelan norbait mindu, dauketela, zakit, hor muga bat bezala. Bai. Honaz lotute, kostabitxatzu ez esati. Eta, de hecho, nik ere gure lan esparruko oso delikatu dia honekin. Bazean bezala daukezu denbora guztin zaintxazioa. De hecho, hona torri horretik, neon pentsatzen etxen, baita lanan ingurunetan laneango ganizketan, igual baita komen izait esatea, nahola pixanek auta. Da mazkit 7 urte, gelditu gabe. Zorionez, eta hau ez esan nahi, mesedez, jende asko da bilela laniteko desiatzen. Baina egia da, sentitzen dela beharritu gala oporrak. En plan, porque ez dut izan hilabete oso bat lanik egin gabe. Ostras, hori bada, Guazen kontzertuak, gantzerkik, oain Valle Salvaje, gero, kesi lokuzio batzuk hemen, ezakize erratzea eta aurrea betiko txeakin. Eta neon pentsatzen etxen, eta esan igual ez esango, porque igual ikusten du zuzendari batek edo zakit esaten honek ez doka lan egiteko gogorik. Ez, baina... Ez esatea lizitoa da. Claro. Eta
A ber, ez dut esango berri noa justifikatzen. Gustatzen? Ja. Baino, bai, da, bildurra esatia, klaro, eske, norbaitek sentitzen badu, nik behar ditu dela oporrak edo behar ditela gelditzea, edo ez dutela zerbait egin nahi, porque hori realizitua da, proiektu atrizte eta ez dut egin nahi, pues no. Igual ez beste zer iristen. Ja. Hori lanen, eta hori estrapolatzen da, evidentemente, bizitzako beste esparru guztietara, claro. Zadi, Jesus, ez du lehek nik usta temporaldi oso dureko ez dela. Adibidez dinot, bierrin hori, baina ez dakit baton batek mesen bat eskatzotzu nin, o bizitza pertsonalin, o horbe, imaginetana, ez etzak ezati dala, zotzako mundu bat, ez? Zer, eta hori da, Matilekin asko esentzen naiz zentzu horretan nahiko antzeko gehala, porque baita kostatzen zaita askotan jartzen nire buru aurretik. Asko kostatzen zait. Eta nau ikasten, baina askotan sentitzen naiz nereko ja bezala. Eta aizek terapia da pixka. Aizek terapia bihurtzen como neri eta bere traumak. Oso ondo. Baina, igual da pixka baita behar detena, nago Madrilen, como en otro universo, eta natorrona botak aitea, basikamente. Ez baina hori, bai, eta hori, uste, zoi igual gertatuko zaizu, bai, eta ezakit, baina lotze zaizkit oso errex. Azten naizenen jan ere buruan pentsatzen en plan ez, ninda eta egin, tio, eta inorri miniten ez diodan bitarten, haizu. Claro. Baina sentitzen naiz, como super nerekoia. En plan, baina joen, hau pentsatzen igual. Eta igual genti oitxu izube bai, edo mundu oitxu beti bai itzesata, orduan igual ez bat jasotos nin, no entzun izezu komentarixon bat, jo, ba, txartu hartu edo, ze Maria gatik ez da espero. Edo mitiko, aldatzen naizea. Eta igual horregaitxik sentitzeza. Aldatzen nahi naiz, baina behar detelako gauza gertu beste modu batera, eske bestela bizi naiz beste entzako. Claro. Eta ez nintela, egon. Ostras. Ja zen beloia. Zuri malen pasatzen zaizu, ze ikusi dut, galdetzen diozula, Marian ikusi izan bada zenu bezala, malen apur bat. Igual momentu ontan ez hainbeste, baina bai sentitzen identifikaute. Nire bai koste datez ez esati, eta askotan bai nahi barik, inkontzienteki, bai pastate, igual baton batek eskatzostela zer edo ikustot pertsona baten nahi zein dan, eta inkontzienteki igual hori beteta jutena. Baina gero, gaur egun, askotan nire bura izautzet, malen ez. Ez da zure responsabilidad. Ez, pertsona batek nahi dau hau, eskatuzte hau, baina, bueno, ez dauketzetan bete. Baina esan enbitzet nire buruai. Errepikatu enbitzet, kontziente izeteko eta ez jokatzeko automatikoki. Gauzak itxeko ganoraz, nahi otemon. Eta gertatu zaizu dena izbait, zeneri bain izate gertatzen baita, tipo, igual, ni nago, ezakitzen nago, gertatzen dut zadela, como epoka baten pixar zela, eske nago ezertarako. Bai. Bastante dauket gestionatzeakin nire mobidak. Eta egoldok zu lagun bat gertatu zaiola zerro eta hola super gaizki. Eta nau ikasten nire esatera, jo maitia, eski aldezun erekin gotatu nahezun guztirako, baina eski oraintxe ez da momentua. En plan, barkatu, benetan, zinez daukagun erlazioagatik, baina igual orain... Nik hori ezin dut egin, berdezu beste pertsonatekin, edo esate dizut, nebezu nik kontatzizun nire movida, zu kontatu zurea, baina igual konektatu behar dugu horrela, baina bainenago aholkuak emateko. Porque ezin naiz kolokatu hor, porque atzutan ezin da, atzutan ez da naturalki ateratzen. Eta nau ni ere ikasten hori egitera, eta hori erlazioetan, uste dela hori zerbait baita zaindu behar dana asko. Bai, oso importantea da. Baina, orain zuk esan duzuna, hori egitearena, kontxiratzen dut nire palo. Osea, eta, bueno, eskezakit. Gainera, askotan lagun horrek ekartzen dizu movida, zuk izan duzun mobidarekin harremana izan dezake, eta da, de repente, berriro bizi berritzea, eta da, kriston zera. Baina, hor pentsatu beharrean, denbora behar dut nirean zentratzeko, da, bueno, Karo, antzeko movida da kontu bat izan daitekenez, badauzkat konsejoak beste pertsonari emateko, oza, ez dakit. Da, zu beti konsejonak emoto zuze. Bai? Bai. Bai? Da, oianek bebai. Ez dakit, ba? Nik nire mobidak konte doitxoaz nin, benetan zabizoko taldin, audixo interesanti jasotu. Bueno, egia da, gero ere bai, nire problema posponitzearena asko egiten dudala. Osea, egia da, como nola zentratu behar naiz, berekoitasun horretan. Nire arazoan, ni bakarrik, eske ez diot behar duen importantzia ematen. Osea, beti, pentsatu du, como, bueno, ez hainbesterako. Osea, daukat kriston movida edo emozionalkinago supergaizki, eta beti garrantziak entzen diot, eta pentsatzen dut besteak dakarkidan bere arazo hori,
merezi duela atentzio gehiago nirea baino. Ze, karo, nire arazoi ematen diet importantzia, pentsatzen baditut. Ez baditut pentsatzen, aquí no ha pasau nada. Pentsio eta itzi, zuri pastatzule dela. Claro. Daukezule, edo pentseozule zu gogorra zarela, edo nahiko zarela, zure arazo danei aurre itxeko da hori oso ondo da. Baina ez egia. Bueno, baina orduan zuk hori kaparazoia atatozu, pentsetozu, eta orduan zure salvadora lekotik, esatozu, bueno, pertsona honi laguntzan hoie, nik niria saldotu. Bai, puede ser. Eta gero egiten duzuna da, de repente esplotatu, ez? Momentu bat iristu ez zazula inbeste gauza, esan dezula, venga ba, beste bat. Un resplandor, ya zen, ya está aquí la guerra. Baina, bueno, ya. Eta hori datorkigu hemendik, totalmente. Bai, ja. Da gure zaintzera behartu gaituztelako, sorry, desde el siglo XVIII y mucho más atrás. Baina, eske hori, nik adibes etxin behik ustot, amengan, oza, eske hori zaintziana, eta bestienganako egotiana, eske hori da barneratute, oza, adibes, amama, super gurina amak, eske dana itxen dut danontzako, eta beti dana eta... Eta nizan du berenzita oso antzear, ez? Amape bai, baina eske amamana da pasada bat, oza, guk batzuan esan eitxetu, amama, oza, eske ezin zein egon danon dana eitzen, eta inpendiente, imaginau, amaitzo zu platera, zerbait itxotzu, oza, mama, tranquilo, oza, hori zaintzia zerbilismo duki, hain sartute, eta jo, espero ez paseti generazio geixaureia, ze, ostras, neskope, o bueno, ja. Emakumio hori zaintzian hori fasetioi penida laolan neukitxi. Bai, oza, inberdana da birmorlatu bezala, ez? Oza, eraldatu beste esparru batzutara, biz lehen komentatu duguna, biz kastinetan gertatzen dana, esaten dugula nik esan dutela, eskemen falta da zaintza bat. Inber duguna da, daukagun zaintzaren kultura hori aldatu. Eraman, hori beste modu batera eraman, hori da. Bai, eska, adibidez gero horre hoitxutega. Seguri me pasau izeako, kastinen batein, eta igual, bueno, igual lespagu galdetzan amar bider ez duzkuela erantzunik emoten. Beti kastinen zaritzen gara, baina beti da kastin berdina, osea. Kastinak eitxo guz, ezak izerta bat, osea, kasi berdina beti. Geixa iguz, baina bat eukigendu oso importante. Bai, bizikletarena. Bueno, nik aipatu nahi nuen adibidez, ama, dela, pues hori, txeko zaintzailea, bueno, obedientea, edo komplazientea, guztiontzako presbeti, etxea eramateko lana, eramateko dirua etxera kartzeko dena, janaria mailan, dena. Eta egia da, nik bera ez dudala kulparekin sentitzen, osea, hori, hain daukagu uztartuta. Claro, kulpa sentitzen dut nik bera horrela ikusteagatik, baina gero bera ikusten duzu eta bera horrela pozik bizi da, ze osea, validazio hori hortik lortzen du edo baina hori da pixkat mazili gertatzen zaio, no? Claro. Osea, bere senarrari askotan, sekuentzia askotan azten da como janaria eramaten, lanera, eta horrela, osea, como alpajar, eramaten demora guztien janaria, te traido café, te traido queso, te traido no sé qué. Eta, como, nik momentu den esan uno, ez dut horretu traiendo comida, ¿qué pasa? Te esan zian, coachotek esan zian, pero es que mazile, así, es como su manera de sentirse feliz. Claro. Anda como, bueno, baita da, garai hontan, emakumek aparte de que evidentemente da on jazarpen hau, ez? Esketuten ere aukerari gauza asko egiteko. Ja. Eta igual euren ilusio ipe garatu barik, ez? Dinot, Matildek bazeuken ilusio bat. Claro, ez hori gauza, eta zeuketen, claro, egunak, zezkan hau bitala gordu. Eta zeite zuten, janaria prestau, si eso, pues, tejemos un poco, cosemos, igual diru alima okezu, eta irakurtzen badakizu, irakurtzen duzu pixkat, gestionatzen duzu beste gauza batzu boterea badaukazu, baina hemen zertzen, eske zeukaten denbora hainbeste eta hain gauza gutxi egiteko, claro, pues que voy a hacer, pues ser servicial, denbortzen gauzak egiteko, eta zer behar dezu, eta egun baten ez bana duzu behar, gelditzen naiz. Claro. Ez dakit ala zer egin. Joder, a ver si volvemos, M8 bendera, tú. Ja, bueno. De tranquis, hor. Baina dakigun guztiarekin, no? Como gure mentalitatearekin. Bai, ja. Vale, karo, serie aurrera doa. Egon behar da Matilderen bizitzan plot twist handi bat? Bakarrik bai edo ez, osea, spoilerrik egin gabe. Eta spoiler txiki bat ez iguin da gero piti duipini adibidez? Bueno, a ver, edo itxain, espada hablan. Igual zuek ez duzu nahi entzun. Zuk ikusi duzu seria? Bueno, orain arte, ja hasi dira ikusten gauza batzuk. Usteet, hasi dela ikusten ja, como aldaketa txiki bat. Baino, bai. Hombre, es que a ver quién aguanta el Gaspar, también te digo. Iritsiko da puntu batera oso jebia. Osa, nik esaz dizuet,
irakurritu dela gidoiak, eta Maria bezala gendetela negar. Matilde gatiz. Zer iso? Ai, ama. Eta nik izan ditut egunak, etxea iritsi, eta ezin ezer egin. Osea, no poder poner ni una lavadora. De honi emozionalki devastada. Bai, osea, Matilde iritsi da puntu batera. Maria, baina hainbeste afekteotzu. Osa, dinot, gidoiek irakurria lan intenso hortan egotik, ja imaginetana badala intenso, heldu etxa eta ezer ez eitxeko modu? Nik nahiko nuke nik nahiko nuke izan kapazidadea, tipo, esan bat egin eta desprenditzeko ezin dut. Osa, nik behar nao orain terapian berriro, gestionatzeko Matildek izan dituen moduak. Zer iso? Wow. Berri, nik hortzen izestena bat. De hecho, duela zain bestatera zala, ikusi ezu. Bai. Hau, heltzen ditela hemendik, Bai. zakizter, Gasparrek eta dago como superedanda, trastizketa Bai. gauzak. Ba hor, momentu bat egin behar izan nun, como, momentu bat behar izan nun oso nahiko, denboran nahiko zabala, nere saldi bat esan aurretik, porque Maria zehon dardarka. Osea, fizikoki izan zan hain bortitza, Brutala. fizikoki, Bai. nahiz eta izan Matilde, baina Bai, ja, bai. fizikoki sentitzea horrelako zea bat, osea, Maria zion dardarka eta neon como... Ja. Ez que igual be bai... Bakit esan beharretela, baina, osea, me tengo que recomponer, osea, ezin dut. Eta Wow. zaizkidan malkok, sekuentzia horretan, da Maria negarrez. Wow. Igual da Da bai, Maria. esazuleko identifikaute sentitzen zaela gauza askotan, personajiaz. Bai, uste dut, baita dela zerbait, jende askok sentitu dezakela, Osa, gero ikusiko dia gauza gehiago eta lo que te digo, iristen da puntu batera. Baina uste dut danok daukagula como mini Matilde bat barrun. Gusta zait hori esatea, pero uste dut danok sentitu gala nahiz hau izango da, como, ba, sonar, como pixkat, como pixka baladi eta pixka bat horrela, baina danok sentitu gehan noiz bait baztertuta, sentitu gehan noiz bait nolabait manipulatuta, sentitu gehan nolabait Zaurgarri. super txiki, hori da, Bai. zaurgarri, literalmente. Eta uste dut, oso erratxa izango dela Matilderekin konektatzea eta niri gertatu zait a nivel estratosferiko. Bai. Eta inoz pasau batzu ja, heldu dela momento bat, entreke baukezuela itxura pixkat edo identifikaute sentitzen zaela, eta ja papel hortan batzuan ez dakizule Matilden papenetik jokatzen zau esan, o Marianetik. A ber, gero nire bizitza realen, osea, tipo nire eguneroko bizitzan ez, baino egia daudela puntu batzuk, estena batzutan ez dakitzen jaidan erantzuten. Wow. Baino, porque da, como, hain barnean sentitzen ditu gauza batzuk, badaki dala ze testua zein dan, batzen aldatzen da testua, evidentemente, baino hori atzutan da, como, eske, Mariari azten zaion behar bat baita horren aurren erantzuteko. Evidentemente izan da, burun, berriro ere, garaia ez dela nerea, eta ezin dutena Claro. modu moderno baten erantzun, baino bai. Nik zoriondu behar zaitut ze, nik ez dakit interpretazioaz, baina egia da Matilderen pertsonaia asko gustatzen dela eta egin batean zure interpretazioa delako, osea, amarrekoa. Eskerrik Osea, asko. amarrekoa, benetan, Eskerrik asko. Super guai. Nina oso pozik. Eta igual maite mindu naiz ikaragarri. Egiturarekin jarraituko dugu. Entzulearen galdera. Bueno, Maria, deukeu entzulearen galdera. Vale. Gure iztan hausisek egin de, Bito. Ainhoa Gasteiz, Ainhoa Vitoria. Ainhoa Green Capital. Bai. Guazen ikusta zure galdera. Hola neskak, hola danoi. Ze moduz, bueno, nik saltzeo pixkan nahi dut. Gurot jakin, zein ez dan, bidali dozun azken mesua, edo audio mesua, eta norentzat, noski? Nori garrantzitsuena. Agur? Ai, bueno, Ainhoa, lehenengo eskerrik asko galderi gaitxik Bai. moduko nena, sa? Maite zaitugu. Bai, misitxon diat. Bueno, Maria, hor deukezu galderi, hau saltzeu da. Mobi atabikogu, eta ikusi bikogu. Adoket mobian. Bai. Igual poltsan. Ez daukazu zer izkutatzeko? Nik ez. Ikusiko dugu. Guk esan behar dugu ere bai. Ez. Berez, entzularen galdera da gonbidatuaren. Nik ez daukate zer okultatzeko. Ni Ai, ama, gaina esango izuet zer azkena. Bai. Ba, bida. A ver. Literalmente, ez. Da, honea etorri naiz, eta gero, eta nik Josefe ezagut zenun. Bai. Eta eskaini dit egitea gauzatxo bat, audioliburuak egiten nik Joseferek. Bai. Anda, guri ez dugu ez ere esan ba? Eta ez zeukan nire meia, eta literalmente izan da, ni bidaltzen nire meia, izateko berak, literalmente behatziak, eta 13. Honez sartu naiz betek eta hogei. Vale, oso ondo. Maria, deukeu zutzako erregalo bat. Bai. Where is the opera? Hemen.
Osondo. Tori, Maria. Zuretzako. Ta gozatu, oparia. Hemen. Bai, claro. Eta ez bazio gustatzen. Bueno, aktorea. Ba, aktoriza, hori da. Lurrera bota eta listo. O sea, así de fácil. Oh, wow! Espero bako, guazen eitxa tipo. Nire gazteko teak hartzeko, que bien! Ai, me encanta. Es que guai postega. Es que ez dakit oparia den edo putada den, porque, o sea, a ver... A ver, Eta zabat ez diatorro, no? Bai, nirita sakasko gustatez. Claro. bai. Bueno, Maria, importanti, gustora gozam. Oso. Ondo gozam. Oso. Bueno, xirik naiz pia bat. Guztia Eta- ezateko bezala. Osa, pio bat eskertu hot ni neu, Nik eta ere bai. etzipen fijo. Oso guai egon da. Eta, jo, Bueno, Maria, momentan hartuko dugu hartutxo bat deskubrimentu, eta hitz egingo dugu lasaiago. Eta Bai. bi, eta hiru, eta Bai. lau. Benetan Eta hori deskubrimentu. bai izango dela benetan, sabiz? Hori bai izango dela... Horri biliko gara benetan. Hor bai mezua, pues mira, bidali nion mezua. Ba, bai. Kabroia hori. Ba, oso vibra honak emotozu ze, Maria. Ai, ama, ez Benetan, da osea, ez que nahiz oso superondo. sentibera, eta egingo Ni den be bai, negar. Ez ni be jarraitu bai. hartu, porque egingo den negarre. Baina, jo, ba, ez da, pio bat zabalduza, super gustora, eta hori, ba, vibra oso honak. Bai. Ze ondo, benik berdin, benetan, Osa, oso ere sonago. Gainerako itxaugoi, Asko. itxainera itzugule, arazo tekniku keukiguzelako. Bueno, ba, erik uste, Eta, igual nik bueno. dakart, hori, porque joko honan nire gertatu Bai, zaidan. bai. Bi egun izan genitun, bueno, izan genuen lehenengoa, eta arazo teknikoen gatik jumarri izan un beste egun batean. Osa, nik uste nik dakar, Ostras! nik ekartzen dutela un podcastetara, eta... Bueno, Que ba, lasai, Maria ez, ezara ez, zu da ez. prekarietatea, osea. Esango nuke, esango nuke. Bueno, Maria, ba, eskerrik asko, Bai, mi eskerrik esker. asko entzuli bai, Bai. beste atal baten egongoa, urrengo aztuin. Zuek entzun, iruzkin du, Arpidetu. like eta gauza horiek guztiak, eta gogoratu EITB podcasten ere entzun. Eta berreraiki Hori da, eite zuen podcasten zaintza modua. entzun, ez? Bakarrik YouTubeen ikusi. Hori da. A ver, si os pensáis que ahora todo... venga, bakarrik ikusi da. Agur! Agur!